ez duzu beste txaketa bat behar. Etxean daukazuna ondo dago. Behar. Baina nahi dut. Ez zindet, ala? Begiratu etiketa. Orain egin behar nuen, lasai. Bat gutxiago erosten badugu, bat gutxiago egingo dute umeek. Baina haiek ere lan egin behar dute. Garatu. Eta zure alaba, bidaliko zenuke fabrikara, garatzera. Joder, ez da berdina. Begira, gainera organikoa da. Organiko izatearenak zure alabari ez lioke inportako berean masei orduko turnoan fabrika horretan. Baina toki guztietan dago kaka. Begira lenguan ere Milanen zoten txinoen tailerrak. Perdona. Todos los plumas son de esta marca? Ja. Baina dena zaku berdinean sartzeak gaitza infinito egiten du. Soluzio gabekoa. Hori da nahi duten aguk sinistea. Nahi dute. Jaizea hirugarren pertsonan hitz egiten. Zer, ez dute zer disfrutatu? Zenbateko presentzia izan behar du honek nire bizitzan. Egunean hiru aldiz gogoratu behar naiz. Egunero 30 aldiz errugabe bizitzeko. Ezin dute guzki hartu, belarrean etzanda eta disfrutatu. Bai, ahal duzu, baina gero lo egin behar duzu. Hemen ez da etxen Bangladesh. Da. ¿Me puedo probar? Sí, tienes un espejito por aquí, si te quieres mirar. Sí, gracias. Hobekuntza guztiak banakako esfortzuetatik datoz. Begiratu esklabuak, grebak, emakumeak. Hemen zeinek izan nahi du heroi bat? Nik ez behintzat. Baina ez aldugu denok pentsatzen nagusitan heroiak izango garela. Baina momenturen batean erdipurtiko bat besterik ez darela konturatzen zara. Mediokrea. Perdona. Es que me queda como pequeño por aquí y no he visto que hubiera más tallas. Te pido, si quieres. Sí, ver, si almazenean oraintxe eraman dute azkeniko kutxa eta orduan zentralera deitu beharko dute. Madrilen egongo dena. Eta handik azkeneko paleta oraintxe joan da beste provintzia batetara eta orduan eskaera bat egin beharko dute. Eta eskaera horrek 12.000 kilometro egingo ditu 300.000 kilometro segunduko. Eta baliteke eskaera hori izatea justo behar zuten bultzada. Eta bihar kartela jarriko dute. Langileak behar dira. Eta arat, hor dituzu, 100 gehiago josten. Ezu, nik ez dut mundua egin. Ez, baina ezagutzen duzu. Te pido... Ba, Mirana. Gracias, Joder, azkenean txaketa gabe geratuko naiz. Nik egiten dudanak ez du ezertako balio, portzentaia oso txikia da, ia zero. Ez, inputak dira, sare komplexu kaotiko batentzako, baina orlazio finkoak dituena, akzio bakoitzak, bere ondorioak, urakanak sortzen dituen tximeletaren hegaldia. Thank you.